Ni Odei Barroso Gomila naiz, Urruñarra eta Baionan bizi gaur egun. Eta tira, nor naizen, barranen nuke urte luzaz bertsotan aritua, bertsolari gisa, baita rapero eta musikari bezala. Hasiera batean ezagunagoa egin nintzen bertsolari bezala publikoki erranen nuke, baina azken urtetan bereziki musikari eta espreski rap musikari lotua. Gaur egun estudio bat dut Hendaian, grabaketa estudioa, eta hortaz gain produkzioak ere egiten ditut, beste musikarientzako, eta bideoklipak ere bai, bideogilea ere banaiz, eta bereziki rapero gisa definituko nuke nire burua, azken urtetan hasiera batean bizio taldearekin hasi ginen, 2008an, eta gerora 2020an ekin nion nire bakarkako ibilbideari, Odei bezala. 2022an nire lehen diskoa atera nuen, Terapia, eta gaur egun atera dudan azken lana defendatzen nabil, Goizegi hiltzeko, 2025an ateratakoa. Beraz hori, erranen nuke bertsolari izana eta gaur egun rapero eta ekoizlea. Ea ez dakit nire eskualdea ordezkatzeko anbiziorik edo izan dudan inoiz, kanpora noanean, baina egia da gure lurra eta gure herria txikia izaki, batzuetan karga edo ez dakit karga edo ardura hori gainean daramagu, ez? Gure herria ordezkatzearena edo bereziki kanporagoa zelarik herri txikia eta gutxitua izaki gurea, bai, tarteka ardura hori sentitu izan dut, ez? Kanpoan jotzean bereziki, nondik gatozen ez dugu ahazten, eta uste dut gure herriak eta hizkuntza kulturak gure baitan daramatzagula, eta kanpora joatean horiek ordezkatzea eta nolabait defendatzea badagokigula. Beraz, galderari dudaz, baina baiezkoa erantzungo nioke bai. Sentitu izan naizela edo garela gure lurraren ordezkari kanpora joatean. Bai, uste dut, egia da kanporagoa zelarik, nonbait gure kultura, hizkuntza eta herri gutxitu hau defendatzea edo badagokigula, ez? Eta badu nonbait hizkuntza gutxitu batean aritzeak badu nonbait militantziatik edo aktivismotik, nolabait errateko. Eta kanporagoa zenean jotzera, uste dut nabari dela, ez? Maiz galdetzen digute, nongoak garen, ze herri, eta ez baita inezaguna maiz Euskal Herria, azaldu behar izatea, defendatzea nondik gatozen, ze hizkuntza, ze kultura, ze herri garen, eta erranen nuke baietz baduela pixka bat hortatik gureak, ez? Aktivista edo militante izan beharra herritik kanpo jotzen dugunean. Bai, erran izan didate behin baino gehiagotan nire musika entzun eta animatu direla edo euskaraz sortzera, rapa egitera euskaraz edo adibide bezala hartu izan dutela egiten dudana edo, askotan maiz lotxaz bizi izan dut, baina egia da erran izan didatela bai, inspiratu dituela edo inspirazio iturri izan dela nire musika beraiek rapa euskaraz egiteko.
arrakasta maiz lotzen dugu stream kopuruarekin, entzule kopuruarekin, zenbat play, zenbat jende kontzertutan. Nik uste dut, edo niretzat behintzat arrakasta ez da hori, ez? Niretzat arrakasta da norbaiten gana iristea, persona hori unkitzea, ukitu eta unkitu, ez? Lehenik ukitu bere belarria eta gero unkitu bere barna. Uste dut hor dagoela egiazki egiten dudanaren arrakastarik baldin badu, niretzat hori da arrakasta. Jendearen gana iristea eta ukitzea ez hainbeste kopuru eta halakoak. Beti kosta izan zaitez, aholkuak ematea edo beti dioten ni ez naizela inor edo nor, lekzioak emateko edo errateko zer den ona, zer txarra, zer egin behar den, zer ez. Baina tira, aholku bat edo eman behar baldin banio hontan ari den bati, erranen nioke segitzeko sortzen, berea egiten, bere buruarekin bereziki leial eta koherente izaten, uste baitut hori dela importanteena mundutxo hontan, ez? Nor bere buruarekin koherente eta leiala izatea, eta horixe aholkatuko nioke, besterik ez. Sortzeko eta bere buruarekin zintzo jokatzeko.